Saltoki handiek hitz egin dute, finantza entitateak ere ekarri ditugu, komunikazio operadoreena ezin izan da gaur hemen izan, baina hauekin batera garrantzitsua iruditu zaigu energia elektrikoaren eta gasaren banatze eta edo merkaturatze enpresa bat ekartzea arlo honetan euskarak dituen erronkak, dituen zailtasunak, arazoak aztertzeko. Eta hain zuzen ere horretaz hitz egiteko Asier Arsuaga ekarri dugu. Asier Goiener komunikazio taldeko eta hizkuntza batzordeko kidea da eta interesgarria iruditzen zaigu bere ikuspuntua ezagutzea. Eskerrik asko Asier etortzeagatik eta zurea da hitza. Eguerdi on, eskerrik asko lehenbizi Euskaltzaindiari, guri gonbidapen hau luzatzeagatik, eta beste alde batetik, sentitzen dugu Agurtzane ezin egotea, Agurtzane eta biok egin behar genuen aurkezpen hau, eta egoerak behartuta, zaintzak diela eta bar, etxean gelditu behar izan du. Sarrera emateko, aurretikan pasa dian enpresak, enpresa handi ezagunak eta bere ibilbidea egin dutena dira, eta gu berriak izanik eta xumeak eta medio gutxikoak, egingo dugu holako aurkezpen historia, gure historia laburran aurkezpen bat, eta besterik gabe. Gure enpresa ez da ohiko merkatuko enpresa bat. Bezeroak eta enpresa holako erlazioa daukan enpresa bat, alegia gu kontsumo kooperatiba berezi bat gea, ez? Gure bazkideak gure parte dira, gurekin identifikatuak sentitzen dira. Vale. Hurrengo diapositiban, hor ikusten da pixka bat gure enpresa nola dagon antolatua eta baita ere zenbakiak, ez? 41 bazkide langile gea oraintxe bertan, kontuan edukita 2013an hasi ginela, bada zerbait. Horretaz gainera, 160 bolondresetik gorako laguntza jasotzen dugu, eta oraintxe bertan, kudeatzen ditugu 16.000 kontratu eta gurekin daude ia 13.000 bazkide. Nola sortu zen Goiener? Zer egiten du Goienerrek? Goienerrek egiten duena da, argindar berriztagarria sortu eta merkaturatu bere bazkideen artean. Azkenean, hau sortu zen 2012an, oraindikan orduan berriztagarriak gaur egun nahiko ohikoak dira, edo ja albisteetan, iragarkietan asko ikusten dian gauza dira, eolikoak eta fotovoltaikoak eta ohiko merkaturatzaile beti hor egon dianak eta nuklearrak, ikatz zentralak bultzatu dituztenak, orain badirudi ja guzti hori gorde dute, eta badirudi ja dena berdea garela. Baina 2012 hartan, oraindik nahiz legez aukera egon berriztagarria kontsumitzeko, ez zegoen gure gustoko merkaturatzailerik edo gauza gure gustura egin zitzazkenik. Orduan hor herritar talde zoro bat juntatu zan, 30 bat lagun edo, eta esan zuten, guk berriztagarriak sortu nahi ditugu guretzako, eta aldi berean kontsumitu nahi ditugu berriztagarri horiek. Urte horretan, 2013an, Rajoy zuen gobernuan, Soria ministroa, gogoratuko duzute, eguzkiari zerga eta gauza guzti horiek, berriztagarriak proiektuak ere, inzentibatzen utzi zian, orduan, 30 lagun hauek gelditu zian pixkat, kontu horieta begira esanez, proiektu berriztagarri baten sartzea orain, suizidio bat da, ez? Eta, erabaki zuten, zerbait egingo dugu, zer egingo dugu, merkaturatzeko aukera badagonez, egingo dugu merkaturatzaile bat sortu. Argindar berriztagarria erosi dezakegu merkatuan, zertifikatu hori duena, eta berriztagarri hori salduko dugu gure bazkideen artean. Inguruko adituei, ezagunei eta horrela galdetuta, energia kontuetan zebiltzan nahi, esan zuten, zuek zoratu zeate. Badakizute hor merkatu horretan ze irabazi gutxi dagoen eta ze diru kantitateak mugitu behar diran, eta gainera dabiltzan konpainia handi horiek, ez? Aurrera ekin zioten eta 2013garren urtean bertan ja lehenbiziko langilea, kontratatu genuen, bazkide langilea, bolondres bat bazkide langile bihurtu zen eta jornada osoa dedikatu zion horri. Era berean, Ja, lehenbiziko kontratuak, argi kontratuak egiten hasi ginen, eta lehenbiziko fakturak emititzen. Eta pixkanaka hazten, eta konfiantza sortzen, eta konfiantza horretatikan, etorri zidan lehenbiziko kontratuak enpresa handiagoekin, argindar potentzia handiagoa behar zuten kontratuak, eta baita udaletxeetako lizitazioak irabaztea ere. Bitartean, lehen komentatu dudan bezala, energia enpresa ohikoak, pixkanaka, baita ere ja ikusten zan prozesua nola egiten zijoazen, argindar berriztagarrietara. Gure nahia, hasierako nahi hori, sorkuntzakoa hor zegon, eta sorkuntzako proiektutan sartzeko, 5 urte pasa behar izan zuten, eta bitartean hor bazen bai bolondrez eta bai hazten zijoan langile talde bat, proiektu horiek bilatzen. Goienerren oso garrantzitsua da bolondrez paper hori, bertatik sortu zalako proiektu guztia, ez? Eta oraindik ere mantentzen dugu. Orduan, hauentzako, bolondresak eta langileen parte hartzea bultzatzeko, sortu zana zan Goiener elkartea. Elkarte irabazi asmorik gabeko elkartea, kooperatiba bezala, eta bere helburua hauxe, parte hartzea eta uztartzea pixka bat, langile eta bolondresen arteko lan hori eta aginte mota horizontal bat. 2018an iritsiko zan, Goiener taldearen hirugarren oina, eta oin hau da sorkuntza, hasieratik amestutako proiektu horiek. Hasi ginen Fagollagako zentrala erosiz, horretarako dirua eskatu zitzaien bazkideei, eta baita ere, mugaz gaindiko gu bezalako, beste berriztagarrien talde batekin, I N R-ekin, instalazio fotovoltaiko batzuk, egiten lagundu genien beraiei. Orduan ja, baita ere, pixkat Euskal Herri mailako proiektu osatuago bat, mugako bi aldetako lurraldeak hartzen dituna, ez? Horretaz gain, handik gutxira sortu zitzaigun baita ere, Oñatiko ur-jauziak, hor badira hidroelektrika ja indartsuago batzuk, Fagollagakoarekin konparatzen baldin badugu. Sortu zen aukera 10% horren 10%arekin egitekoa. Berriro gure bazkideen artean egin zen, galdeketa bat, ia zeinek jarriko zukeen diru bat, edo soberan zun honetan proiektu honi aurrera, eman ahala izateko, eta, horretarako ere dirua lortu zen. Eta berriki, aurten, martxan jarri ditugu 5 ikastoletan, 5 kooperatibetan, 5, instalazio, autokontsumoko, fotovoltaikoko, 5 instalazio. Ba. Bueno, ba, hurrengo diapositiban ikusten da, hau da gure goiener puntu eus, domeinuko webgunea, pixka bat sarrera gisa egiten duna, eta oraintxe hitz egin berri dudan gure hiru oin nagusi horiek, zein dian. Alde batetik egiten duguna da energia berriztagarria sortu, proiektu berriztagarriak bultzatu, gure bazkideen artean, laguntza eskatu, proiektu horrek aurrera atera ahal izateko, eta aldi berean hauek sortzen duten argi indarra kontsumitu egiten dugu. Hori egingo luke Goiener merkaturatzaileak. Ikusten danez, daukagun bolumen horrekin oraindikan sortzen dugun argindarra ez da iristen, bazkide guztiak, kontsumitzen dutena, sortzeko, baino hori litzake helburua. Eta gero, hirugarren oina, esan bezala, litzake bazkideen parte hartzea sustatzea eta hori egiten da, bolondresgoa, eta langileak uztartuz Goiener elkartean. Bale, misioa, zein da gure misioa? Gure, azken plan estrategikoan, langile eta bolondresen artean, Goiener taldeen misioa honela laburbildu genuen. Jartzen dut diapositiba. Hurbilak izatea, konfiantza sortzea, aniztasuna onartzea, garden jokatzea, parte hartzea bultzatzea eta kontuan izatea pertsonen premiak eta arreta. Pertsonen premiak eta arreta erdigunean jartzen ditugun unetik nahitaezkoa da, hizkuntza eskubideak bermatuak izatea gure, bazkideek. Hala nola euskaraz aritzeko nahi duten lekuan. Eta nola erabiltzen dugu euskera Goienerren? Euskera zerbitzu hizkuntza gisa azalduko dut. Guretzako apustu bat baino gehiago irizpide Ekologikoa da, alegia, gure inguru hurbilarekiko begirune bat azaltzen dugu. Eta Goiener bazkideena da, lehen esan deten bezala, eta bazkideak dira Goiener. Eta egunerokoan eskaintzen digun zerbitzuri dagokionez, hurbiltasuna eta konfiantza ditugu balorerik kuttunenak. Eta hor, diapositiban jarri dugun bezala, asko erabiltzen dugun esaldia da gertu gaude, gertukoak gara. Gero hurrengo diapositiban ikusiko dugu mapa, Euskal Herriko mapa, eta pixka bat hor azalpenak ere. Bitartekoak, Ainhoak berriki esan duen bezala, gure lankideak, zuzenean bazkidearekin, harremana izango dutenak derrigorrezkoa da euskeraz jakitea. Beraiek egiten duten kixera, ez? Telefonoz eta aurrez aurrekoan, Goienerreko bulego batera baldin bazoaz, lehenbiziko hitza izango da beti euskeraz. Hori azkenean iruditzen zaigulako, azpiratua edo dagoen hizkuntza batei, garrantzia gehiago ematea. Ez dakinak, azalduko digu, ez dakila. Eta esperientziak euskerakin, tamalez herritar asko ohitua dago, bai energia, bai komunikazio, konpainiekin gazteleraz egitea eta gazteleraz ohitua dago faktura. Eta faktura baldin bada, ulergaitza edo ulertzeko zaila, euskeraz are eta zailago, baino batzuk, erronka puntu batekin hartzen dute, eta esaten dute, zergatik ez, hauek, azalduko dizkiate hitzak zein dian, eta pixkat faktura ulertuz gero, eta nola baita ere hitzaldietan eta ibiltzen gean, Goiener elkartetikan, ausartzen dira, euskerara pasatzen dira, eta gutxi dira berriz ere, gaztelerara buelta egiten dutenak. Eta gero, euskera bera, guk zerbitzu guztia euskeraz emate hori, bada motibo nahiko jende askorentzat ja Goienerrera pasa ahal izateko. Ze konpainia handiek ziurrenik izango dituzte euskerazko zerbitzuak, fakturak euskeraz, baino, gertutasun hori ez dute. Vale. Eta hurrengo diapositiban badaukagu, gure bulegoak nola banatuak dauden, ez? Eta lehen esaten ginuna, gertu gaude, gertukoak gara. Hasiera batean bulego bakarra genuen eta gainerako puntuak, jartzen genituen infogune moduan, bolondresak joten zian. Eta, pixkanaka, pixkanaka bulego berriak irekitzen joan ginen, eta ireki ditugu gure lurraldean. Gu ez goaz kanpora, adieraztera, nola egin behar dan berriztagarrien, produkzioa eta salmenta. Hori uzten diogu bere lurraldean bakoitzari, ez? Galizian adibidez galiziarrei, gu ez gara ja hor sartzen. Guk azkenean, Legorretako, Agurtzanek ematen ditu hitzaldiak, Leitzako Mariak edo Iruñeko Xabierrek, ez? Azkenean, badakigu nor den hitzaldia ematera joan dana, ikusi dezakegu bera han bere herrian, ez? Bertakoak gea. Eta gure bulegoei dagokienez, euskera erabilera ezberdina da, Ordizia Donostia izan litezke euskaldunagoak, Bilbo Gasteiz, pixka bat jaisten da Iruña baita ere, agian gutxien hitz egitena Gasteiz litzake, ez? Dena den, guk euskera bermatua daukagu bulegoa zabaltzen dugun leku guztietan. Gero aparte, arreta presentzialean euskera, nabaritu dugu asko, erabiltzen dela, nahiz, datorrenak gutxiago jakin edo azkenean, euskaraldiak bultzatu ditun dinamikak, ez? Aho bizi belarri prest, elkarrizketak gure bulegoetan ohikoak dira. Askotan euskeraz hitz egiten hasi eta konturatu beste aldekoak ez dakila eta no, no, no te cambies esaten dizu, entiendo, eta, baino gure lankideak egiten du euskeraz, entzuleak gazteleraz, eta normal, normal. Gero, ops, pasa naiz. Energia berriztagarria euskalduntzen. Energia berriztagarria euskalduntzen, gaur egun ja badira beste erakunde batzuk fakturan inguruan eta hitzaldiak ematen dituztenak, baina Goiener hasi zanean oraindik ez zegon, faktura elektrikoan inguruko, hitzaldirik eta antzekorik. Gu hasi ginen pixkat hor berriztagarrien inguruan, fakturak eta, gainerakoan, euskeraz, egiten. Vale. Eta aparte hitzaldietan, nola bermatzen dugun pixka bat, bizi gean gizarte diglosiko honen presentzia, euskera, euskeran presentzia bizi gean gizarte diglosiko hontan, Hitzaldia pertsona bakarrak ematen badu, izan liteke parrafoka, adibidez, tarte bat euskeraz, beste tarte bat gazteleraz, edo bi hizlari baldin badira txandakatuz, edo hitz egiten dena hizkuntza batean eta atzean aurkezten dana beste batean, eta tankera horretara. Vale. Bueno, hurrengo atala, ja pixka bat, hemen, orain hasi geanez, hizkuntza planarekin martxan, zenbait datu aztertu izan ditugu eta ikusi dugu, aurkezpen honetarako eta zenbait kontzeptu azaltzeko egokiak dirala, ez? Hemen, diapositiba honetan ikusten dugu nola bazkideek aukera dezakete zein hizkuntza erabili guk bidaltzen dizkiegun komunikazioetarako eta fakturetarako, eta 53ak ja euskera aukeratua du. Eta arreta presentzialean, bulegotan ere, 51 edo neurtua daukagu erabiltzen dela. Horrek ez du esan nahi, gainerako guztiek lehen azaldu dizueten bezala, euskera ez dakitenik, agian entzunez ulertzen dute. 53 horietan ere ziurrenik izango da euskaldunik, baino, fakturen zailtasuna eta abar ikusita, nahiago izango du, gazteleraz jaso, barkatu. Gu daukagun erronka da gehiago barrura begira. Kanpora begira hasiera hasieratikan euskara bermatu nahi izan dugu bazkidearekiko, baino barrura begira, bai, azkenen jasan izan dugun irakaskuntza politikak, batzuk, euskeraz ere alfabetatuak izan ez direlako, barrura begira lan asko errazago egiten dialako eta eguneroko estres horretan sartuta, lan asko erderaz egiten dira, ez? Langileen artean. Eta pixka bat hori, aldatu nahi dugu, hizkuntza planarekin. Vale. Hurrengo datua, bolondresei hitz egiteko da pixka bat. Bueno, komentatu duten bezala, bolondresak eta langileak osatzen ditugu Goienerreko taldeak, eta bakoitzak bolondresek ahal dun neurrian parte hartzen du, eta parte hartzen dute baita ere, agintaritza edo erabakiak hartze taldeetan. Adibidez, hizkuntza batzordean, gaur etorri da hemen Ines, kaixo Ines, 5 langile eta 5 bolondres gea, eta elkarrekin hartzen ditugu, erabakiak. Beste talde garrantzitsu bat, itzulpen taldea da. Itzulpen taldeak egindako lana aurten, azpimarragarria iruditu zaigu, 2020ko iraila arte egindako itzulpenak, kontatu ditugu, eta 75, itzulpen izan dira, 75.000 hitz itzuli dialaik, eta horietatikan 10% bakarrik atera dugu, itzultzaile profesionaletara. Gainerako guztia etxean egin da. Hortikan ze lektura egiten dugu? Bi irakurketa, ez? Alde batetik ona, langileak eta bolondresak prest daudelako behar dana egiteko, ahalik eta eduki gehiena euskeraz izateko, baino bigarrena, zea da, ez da horren ona, bigarren, irakurketa, ze esaten duzu, eta zergatik euskeratu behar ditugu horren beste gauza? Justu, aurrez aipatzen nuenagatik, ez? Gazteleraz asko sortzen dugulako, eta orain hizkuntza planarekin, pixka bat horri buelta bat eman nahi diogulako. Eta orain ja pasatzen gea langileetara, langileekin ateratako datuetara, baino langileen aurretik, kuriosoa iruditu zaigu, lan eskaintzatan, guk atera ditugun lan eskaintzatan bildutako datuak. Lan eskaintzak betetzeko inprimakiak jartzen ditugu eta orriak bai euskeraz, bai gazteleraz. Neurtu dugu zenbat pertsonak betetzen dituzten euskerazko orriak eta dia guztien 26%. Ondoren hartu ditugu, betetako datuak eta, curriculum guztietatik 80ak esaten du euskera menperatzen dula. Orduan hor badago kristoren aldea, ez? 26tik laurogeira, 54, 54ak nahiz euskera jakin, nahiago izan du gazteleraz, aurkeztea curriculuma. Eta euskera hobesten den lanpostu baterako hori pixka bat harrigarria da. Horrek ze pentsa ematen digu, euskaldunak oraindik daukagun, konplejo edo euskera, baliogarria ez izateko beldur hori, edo jo, agian ez du euskeraz ulertuko, orduan nahiago dut gazteleraz aurkeztu, ez? Pixka bat, arduratzen gaitu. Gainera, iruditzen zaigu gauza hau bera enpresatan ere gertatzen dela, bai, lehenbiziko hitza esateko garaian, ez? Edo zu bazoaz enpresa handi batera eta han lehenbiziko hitza seguruenik gazteleraz esango dizute. Orduan hor gerta daitekeen kasua da bi euskaldun erderaz aritzea. Eta ez da ezer kostatzen lehenbiziko hitza euskeraz botatzea,. Euskalduna danak asko baloratuko du, eta euskalduna ez danak ziur aski euskera ikasterik nahiko luke, baino ezin du, eta ziurrenik familiarrak ere izango ditu, eta hori baloratuko du. Eta besterik gabe ez baldin badaki, eskatuko du gaztelera, eta konpleju hori, kanpora. Langileei dagokionez, hurrengo diapositiban daukagu langileen euskera ezagutza. Goiko zirkuluak dira hitz eginez eta idatziz zenbateko maila. Gorritan azaltzen da ezagutza hori zero denean, ez? Eta ikusten dugunez, kanpora zure ideiak hizkuntza bidez botatzeko zailtasuna, kanpora begira hitz eginez eta idatziz zailagoa da. Aldiz, entzunez eta irakurriz, erresago uler ditzakete, ez? Eta orduan, daukagun portzentai horrekin, guri bermatzen digu horrek, hitzez gure artean, hartuta, arau bat, daukagu hartuta gure artean, ahozko arau bat da, eta hitz egina daukagu bakoitza, komunika dadila, ahalik eta, osea, hobekien eta, barkatu, hobekien eta, mintzatzen den hizkuntzan. Nahiz eta egon tartean jendea hizkuntza hori ulertzen ez duena. Gero egongo da alboan lagun bat, hori itzuliko diona, xuxurlarien zerbitzua esaten diguna, edo bestela galdetuko du. Hala ere, euskaldunak daukagun gauza horrekin, ez, errespetua, badago pertsona bat ez dakina, egingo dut gazteleraz, denok dakigu gazteleraz, zergatik ez dugu egiten gazteleraz? Horrek ez luke horrela behar, eta horiek ere, pixka bat landu nahi ditugun gauzak dira. Gainerakoan langileen artean 7% edo euskaltegira doa, eta gero aparte langileei ere baliabideak eta aukerak eman behar zaizkie, euskeraz aritzeko. Adibidez, orain arte ordenagailuak banatzen genituen lankide berri bat sartzen zen, eta tori, hau da zure ordenagailua, hau da zure sistema, hau da bere sistema eragilea eta bere hizkuntza. Eta hizkuntza erdera zan, claro, denai berdina jarriz. Orain galdetzen dugu, eta hau galdetzen hasi geanetikan, 4 ordenagailutatik bi ja euskeraz jarri ditugu. Horregatik, aukerak eman ere egin behar diala goratzea. Eta bukatzeko, pixka bat, Goienerren euskeran argazkia, ez, hoxe da, irudi horrek, errepresentatzen duena. Alegia, zaintza, zaindu dezagun euskera, eta bizi duen desoreka pixka bat, berdintze aldera edo, euskera hori erdigunean jarri behar dugu. Goienerren egiten dugu sareetan, beti euskerari garrantzia gehiago ematen diogu, bai posizioz, bai eduki gehiago argitaratzen ditugu. Adibidez ez ditugu argitaratzen edukiak gaztelera hutsean, itzulpenaren zai egoten gera, eta antzeko gauzak. Da horrekin nik uste dut, eskerrik asko, eta Anje Duhaldek, bere kanta batean esaten duen bezala, aprobetxatu dut hau botatzeko, maita, maita nazazu gutiago, goza, gozazu, goza, goza nazazu gehiago, alegia, aipa, aipa nazazu gutiago, mintza, mintza nazazu gehiago. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Asier, gauza pila bat kontatu dituzu, oso interesgarria. Galdera bi dauzkat, baina biak lotuko ditut. Eta honako hau, Euskal Herrian enpresa desberdinak daude, argindarra saltzen, energia berriztagarrien inguruan. Zein da egoera momentu honetan euskarari dagokionez, enpresa hauen artean? Eta testuinguru horretan, zein da euskarari dagokionez Goienerrek dituen, erronka garrantzitsuenak? Lehen euskara plana ere aipatu duzu, gauza batzuk aipatu dituzu, orduan testuinguru honetan zein da Goienerren erronka garrantzitsuenak? Eskerrik asko. Bai, zuri. Lehenbizi esan behar, ziurrenik, ohiko enpresek ja behartuta, hemen ikusi ditugu beste adibide batzuk, bai bertakoak diralako edo bai azkenean euskerak ere bere merkatua baduelako, ez? Ja euskeraz eskaintzen dituzte fakturak eta ziurrenik, zerbitzua baita ere, ez? Baino, telefonoz deitzen dezunean edo beraien bulego batera zoazenean, lehenbiziko euskera ziurrenik ez dizute euskeraz egingo, edo telefonoz deitzen dezunean, euskeraz entzun nahi baduzu sakatu bat, bat sakatuko dut, agian 10 minutu edukiko naute zai, eta gero erantzunik eman ez, eta orduan, bezeroan aukera izaten da gaztelerara botatzea, argi eta garbi. Eta gero bigarren galdera, bai. Zeintzuk dira dauzkatzuen Erronkak, bai. Erronka garrantzitsuenak, ezta? Bai, komentatzen nuen bezala, erronka garrantzitsuena da barrura begirakoa. Gu kanpora begira ikusten dugu gure burua, bazkideak asetzen ditugula, beti bada bazkideen bat esaten diguna, hau ez duzu euskeratu, eta hori ere ondo etortzen zaigu, egia da, guztia dena perfecto eramatea zaila izaten dela, baino, hoxe da, batez ere barrura begira, barne komunikazioa, barne lanak euskeratzea, hori euskeraz egin ahal izatea, edo, ez eginda ere, komunikatzeko aukera barruan, euskera gaztelera adinakoa izatea, ez? Oso ondo. Eta beste galdera bat, egingo dizut, jak, denborarekin ondo gabiltzan, badakit aplikazio batzuk eta software batzuk eta ere landu dituzuela, eta horiek ere euskeraz, landu dituzuela edo prestatu dituzuela, horietaz, zer egin duzuen eta izan dituzuen arazo edo oztopoak edo pixka bat komentatzea gustatuko litzaidake. Bai, ulertuko duzuenez, merkatu elektrikoa, merkatu konplexua da, eta software propioa guk geuk garatua da, eta lehenbiziko momentutik software hori, software horrek batez ere barrura begirakoa beste kontua da, baino, kanpora begira, erabiltzaileari bai fakturak jaulkitzeko garaian, edo, intraneteko zatiak, mezuak, gauza guzti horiek denak euskeratuak daude hasiera batetik, eta software hori pentsatua dago beste hizkuntzetara baita ere, itzultzeko. Eta adibidez, bada hor Galizian Nosa Enerxia izena dun kooperatiba bat, eta beraiek gure softwarea erabiltzen dute galegoz, itzulpenak noski beraiek egiten dituzte, baino garapena ja eginda dago beste edozein hizkuntzatan erabili ahal izateko.